Medikuen 5. greba astea hasi den honetan eta konponbide bat aurkitzeko borondaterik ikusten ez dutelako datorren irailetik aurrera greba mugagabea deituko dutela iragarri dute. Gaur protesta Madrilera eraman dute Osasun Ministerioaren atarira eta bertan elkartu dira estatu osoko medikuen ordezkariak. Medikuek 5. greba asteari hasiera eman diote gaur. 5. eta teorian azkenekoa. Hori bai, arazoa konpontzen ez bada ez dute baztertzen neurri gogorragoak hartzea irailetik aurrera. Garbina San Miguel. Gaur bertan greba batzordeak iragarri du. Irailetik aurrera greba mugagabea deituko dute tarte honetan mugimendurik egongo ez balitz. Gaur protesta Madrilera eraman dute medikuek Osasun Ministerioaren atarira. Bertan izan dira Euskadiko medikuen sindikatuko ordezkariak. Ozen esan nahi izan diote Osasun Ministroari Monika Garziari euren aldarrikapenei konponbidea eman behar dietela. Gaur hasi eta datorren ostirala bitartean greba egingo dute medikuek eta Euskal Hiriburuetan ere izango dira hainbat protesta. 5. grebaldiari Osasun Ministerioaren aurrean eman diote hasiera, Madrilen. Eta ohartarazi, administrazioak mugitzeari uko egin dionez ez da azkena izango. Greba mugagabea egingo dute irailetik aurrera. Gaurko deiari Euskadiko eta Nafarroako medikuek ere erantzun diote. Hemen danak elkartzen balin bagea, indar gehiago egingo dugula dudarik gabe. Estatutu propioa lortzeko borrokari ez diote uko egingo. Monika Garzia Osasun Ministroa dute jomugan. Mónica, traidora, ¿dónde estás ahora? Negoziazioa, hor dago, hemen Madrilen geldituta dago, eta gure erkidegoekin jarraitu beharko degula gauz batzutan, da beste batzutan nola Madriletik dependitzen deun, hemen jarraitu beharko dugu. Baina ez omen da, errudun bakarra. Cada administración no asume con responsabilidad las competencias que tiene y lo que hacen es poner la pelota en el tejado de la otra parte. Euskadin asteak dakarrena ostiraler arte geldialdiak. Asteazkenean kalera ere aterako dira. Greba mugagabeari ekin aurretik udan gelditu egingo dute protesta.